Gaur, bulegoko kutuna. Nik zuloak egingo ditut, zuk bildu ondo horri horiek. Kafetxo bat ekarri dizut. Mila eskerre, gero ordainduko dizut, orain ez dauzkat kanbiorik. Bueno, barkatu, baina kafea Kirmenentza da. Mila esker Naiara. Ez horregatik. Tira, nola nahi ere hobe horrela, Izan ere ez dauzkat kafea hartzeko gogorik. Oso gozoa dago, gero emango dizut dirua, bale? Lasai, ez daukazu dirurik eman beharrik, nire kontu. Kontu zibili kafe horiekin, azkenean paperak zikindu egingo dituzue. Eta nik ez dut arazorik nahi. Bueno, banoa. Naiara, gero lanetik irtendakoan, neu konbidatuko dut, ados? Venga, egina, gero arte, naio. Nola? Geratuta zaudete, baina, nor? Nik ez daukat ezeren berririk? Saileko guztia geratu gara. Ez dizute zer esan, Kirmen, noraz doaz, Ez dugu bukatu, jarraitu lanean, Lanean kafea eskuan dudala? Ez, agian paperak zikindu egingo ditut eta... Kirmen! Ez dauzkat kanbiorik, eta ez ditut arazorik nahi esaldiak okerrak dira. Gogoan izan, partitiboarekin aditza singularrean ipiniko dugula. Ez daukat kanbiorik, eta ez dut arazorik nahi. German, utzi niri beti atxamarrak sartu behar! Nola utziko bizut baturi egiten? Papera okerra jarri duzu eta... Azteko niri! Ea, Kirmen, harina ibili behar dugu, Nagusia zain daukagu eta... Ea, ekarri. Apa, Kirmen, zure bilanen bilen. Marketing sailekoek mus txapelketa antolatu dute ostiralean. Jokatuko dugu elkarrekin. Ostiralean, lastima geratuta nago. Lasa, Josune, ni ostiralean librea egongo nahi. Neronek jokatuko dut zurekin. Jokalari bikaina naiz, erraza irabatziko dugu txapelketa. Tira, Kerman, agian zuk mirarirekin joka dezakezu. Josune, ondo pentsatu dut eta moldatuko naiz ostiralerako. Elkarrekin jokatuko dugu! Mila esker, Kirmen, benetan! Kerman, mesedez, kontu zibilik gizona paper guztiak oker jarri dituzu. Ez da posible! Kirmen, labur esango dizute. Kokoteraino nago. Bulegora bekadun etorri zarenetik ez zaite zer zuzen ateratzen. Lankide guztiek bizkarra eman didate. Nire rua ote da, zu baino jatorragoa izateala. Kirmen! Papera okerra jarri duzu, eta harina ibili behar dugu esaldiak ez dira zuzenak. Adverbio bezala erabiltzen diren izen ondoei, ez diegu mugatzailerik ipiniko. Hala, papera oker jarri duzu, eta harin ibili behar dugu esango dugu. Hau, amaiketako tristea, kafe hutsa. Eskerrak esan didazun. Amak galleta batzuk jarri dizkit, kafearekin jateko. Nola? Niri ez dit galletarik eman? German, galleta soil batzuk baino ez dira eta nik croissant bat hartuko nuke orain gustura. Kaixo, kruasanik naiz? Bai. Dori. Eskerrik asko, Naiara? Naiara, baduzu beste bat niretzat. Ez, azkena zen. Bueno. Berdin dio, izan ere nik ez dut gozorik jaten. Horregatik nagoen moduan. Bueno, Kirmen ere ederki dago gozoa esanat, Bai, bueno, nolakoa zaren, Naiara? Kirmen, argi eta garbi esango dizute. Ez zara zintzo jokatzen ari. Ni? Jatorazkoa naiz. Lankideak oso pozik daude nirekin. Bai, besteak errazen gainatuko zenituen, baina nik ondotxo ezagutzen zaitut. Ekarri galleta horiek, erdiak nireak dira eta. Ez da posible, Kerman. Alaia txikiari gaietak lapurtzen. Hori da hori elkorra izatea.
Gaur ere mokoka ikusi ditugu bi anaiak. Lehenik eta behin partitiboa erabiltzean aditza singularrean ipiniko dugula gogorarazi dizuegu. Hala, nik ez dut gaietarik jaten esango dugu eta ez nik ez ditut gaietarik jaten. Bestalde, adverbio bezala erabiltzen ditugun izenondoek mugatzailerik ez dutela hartzen ikusi dugu. Esate baterako, erraz irabaziko dugu txapelketa esango dugu eta ez erraza irabaziko dugu. Horixe gaur ikusitakoa, lagunok, zuek betikoa, honekin edo harekin, baina egin.